Bigarren Mundu Gerran, Britainia Handia eta Frantzia nazien Alemaniaren aurka borrokatu ziren. 1940 ekainean, Alemaniako armadak hondartza batean inguratuta izan zituen britainiarrak eta frantziarrak. Zehazki, ipar-ekialdeko Frantzian, Dunkirken. Gernikarako asmatu zituzten bombardaketa teknikak erabili zituzten, ahalik eta britainiar eta frantziar gehien hiltzeko. Britainiarrek ez zuten gerraontzi nahikorik soldaduak etxera eramateko, eta horregatik, 700 bat itsasontzi txiki joan ziren haien bila, Ingalaterratik. 300.000 gizon baino gehiago salbatu zituzten Dunkirketik. Gure istorioa, Ingalaterrako hego-mendebaldean hasten da. Dunkirketik 160 kilometrora. Lokazti Handia, Essex konderriko kostaldean dago. Ingalaterrako azken leku basatietako bata. Lurralde baxua da, oso eremu zabala. Gatzaga handiek, lokatz lautadek eta itsasaldiek sortzen dituzten putzuetaraino heltzen dira hango belarrak, ihiak eta erdi murgildutako zelaiak. Handik gertu, itsaso geldiezina dago. Gizon bakarti bat bizi zen, gizon makurra zen, baina haren bihotzak izugarri maite zuen basatia eta eizak harrapatutakoa zen oro. Itxuraz itxusia zen, baina edertasun handia sortzen zuen. Gure istorioa, gizon horri buruzkoa da. Baita pixkanaka ura ezagutu zuen neska bati buruzkoa ere. Azaroko arratsalde batean, Raia da Lokazti Handira etorri eta 3 urtera, neska bat itsasargira hurbildu zen itsas esitik. Zama zekarren besoetan. Gizonak esan zion, tiro egin diote, gaixoa. Hanka apurtua dauka, baita egoen amaierako lumak ere, baina ez dago larri. Begira, azken lumak moztuko dizkiogu, horrela benda jarri ahal izango diogu. Udaberrian, lumak hasiko zaizkio berriro, eta egaldatu ahal izango da. 1940ko udaberrian, hegaztiek garaia baino lehen migratu zuten Lokazti Handitik. Mundua sutan zegoen. Bonbaketarien burrunbek eta marruek, leherketa danbadatsuek hegaztiak beldurtzen zituzten. Maiatzaren batean, Friza eta Raia da itsas esian zeuden, elkarren ondoan. Azken antzara moko labur eta branta musu zuri libreak itxituratik ateratzen ikusi zituzten. Neska, Garaia, Liraina, airea bezain librea eta ederra zen. Gizona aldiz, iluna, groteskoa, bizarduna eta buru handia. Zeruari so zegoen. Haren begi ilun distiratsuak, antzarek beren hegaldian sortzen zuten formari begira zeuden. Bapatean Friza asaldatu eta elur antzara zahaztu zen. Filip, bazuaz? Raiadarrek etena egin zuen agurtzeko. Neskak inoiz ikusi ez zuen zerbait igarri zion aurpegian. Distira eta begirada berezia. Friza, posten naiz, etorri zarelako. Bai, joan egin behar dut. Bidaia laburra izango da. Itzuliko naiz. Ohikoa zuen ahots txatsegina barruan eta isilean gordetzen zituen gauzek zakartu zuten. Frizak galdetu zion. Noa joan behar dezu?